IMH-en implantatzen ari den sistemak betianeko iragazkuntzatik aldentzea nahi du, bizi errealera aurkituko ditugun beharrei aurre eginez ikasketa prozesu hobeagoa lortzeko. Ohiko ikasgaiak proiektu desberdinetan txertatzen dira. Lehenengo urtean kontzeptu teorikoa barneratuz, bigarrengoan praktikan jartzen ditugu. Mantenu eta kalitatearen prozesuak eta kudeaketa moduluan erronka bat proposatu digute irakasleek. Bertan, helburu bakarra IMH-ko makinen 95%ko disponibilitatea da. Horrela, zeharkako beste hainbat helburu ere lantzen ditugu. Esaterako, talde baten gestioa, makinen konponketa eta mantenua, eta mantenimendu sistema berri bat zerotik sortzea. Gu sortutako sistema implantatzea da helburua. Lan talde hauetok gestionatzeko 3 pertsonago taldeetan banatu gara, eta 2 rol nagusi desberdindu ditugu. Batetik zuzendaritza, gestio lana egiten dituena, eta bestetik teknikoak, ofizinago lana eta mantenua dutena. Hilabatero, talde batek zuzendaritza lana bete behar du. Diseinu prozesua astuna izan da, aurretik genuen dokumentazio bakarra QR kodea baitzen. Mantenurago dokumentuak 2 adarretan banatu ditugu, korrektiboa eta preventiboa. Mantenu korrektiboan, tailerreko erabiltzaile batek matxura bat identifikatzean QR kodea eskaneatzen du mugikorrarekin eta parte bat sartzen du formularioa betez. Formulario hori zuzendaritzara heltzen da, eta honek talderen bati esleitzen dio lana. Orden de trabajo izeneko dokumentua bidaltzen die matxuraren larritasunaren arabera. Teknikoak matxure konpontzean, otea berriro buelta bidaltzen du formularioa betez. Matxura material faltagatik ezin izan bada konpondu, orden de pedido bat egiten du zuzendaritzak erosketa egin dezan. Preventibo aurrera eraman ahal izateko, talde guztiok makinen gama egin ditugu, eta horiek kontuan izanik preventiborako egutegi bat diseinatu dugu. Egutegiak agindu ahala, zuzendaritzak orden de preventibo bat bidaltzen die teknikoei, gamak burutzeko. Behin lana amaitzean, zuzendaritzak egiaztatu eta egutegia eguneratzen du. Sistema honekin matxura murriztea lortzen dugu, eta tailerreko makinen kontrola hobetzea. Mantenua digitalizatzea aldera, aplikazioa sortzen dituen eskola batekin elkartu gara. Gure mantenua aurrera eramatea erraztuko duen mugikorreko aplikazioa egiteko. Bestalde, kurtso erdirako bilduta ditugun datuen analizia egin dugu, eta datu hauek erabiliz eta lan preventiboa eginez, matxura murriztea lortu nahi dugu. Amaitzeko, urte osoko lana ezagutzera eramateko, ohiko matxura sinpleak konpontzen erakutsiko diegu irakaslei. Horrez gain, mantenu diseinu propio honen aurkezpena egin dugu IMH-ko zuzendaritzaren aurrean, sistema rentablea dela defenditzeko.